Pues orain gauzen herri honetan jaixo nintzen, Eibarren. Bizi oin Donostian bizi nahi, egunero tortzen nahi autopistatik, biharrera lanean. Baina... Donostia eta Eibar artean, ez? Alaxe bizi nahiz. Juro eta zeian, iraultza kultural txinatarrekin batera jaio nintzen. Horatzen dut 17 urtekin ikutu nebala Eibarren, lehenengo ordenagailua. IMI izeneko erakunde bat sortu zen, gero Espriren lehenengo embrioia edo izan zen introduzioan a la mikroinformatika en la industria, izen hori zen IMI, eta Eskola Armeixaren onduan zabaldu zen lokal batzuk BBC markako ordenagailu batzuekin, basic programa, eta antxe ikutu neban lehenengo estrainakoz ordenagailu bat, ni unibertsitatean nengoela, orduan hasi nintzen betxabe unibertsitatean joaten 17 urtekin. Eta nik uste dut orduan txe izan zala, udazken hartan izan zala, ahi min lehenengo ordenagailu ikutu nebala Eibarren. Ikasteko ondirik nik sekula neban euki egitxe esan da. Nota honak ateratzen nitxuan, ez dut penko bat ateran nire bizitzan. Baina, bueno, gauza arrezak ikasi nitxualako izango da. Ez dakat ikasle bizitza, institutuko ikasle bizitzaren, ez dakit, asko ezin intzalako irudi bat egitxe esan da. Basegoan aukeria letrak edo zientziak egiteko institutuan, BUP edo batxilerrian, eta letretara joan nintzen ze matematikan, ez dakit, BUPeko bigarren mailan edo trigonometria sartu zen, eta irakasle oso txarra zen. Eta neban ikusten ze erabilgarritasun ukizikien gauza arek. Neban inundik inera ulertzen, zetako zen trigonometria. Eta orduan letretara joan nintzen. Ez dakit, ondo egin eban, igual zientzietako karreretan mami geixago dago, baina, bueno, bideo bat aukeratu behar izan zen, eta hori aukeratu nahi. Latina eta gregoa, bai. Gregoarekin nahiz ez zebeak horratzen, letrak irakurtzen, bai. Ikusiko banuk letrero bat, letra bakoitzaren soinua asmatuko neuke, baina ez geixa. Gako, nozino batzuk ukitzia behona da, eta niko geratzen ditut, ba, latinezko kasuak, eta, bueno, gramatika, pentsatzen dut, bere horretan, hizkuntza tartik aparte, badala ezagutza bat ez datorren agaizki bizitzan, bai hori da, egituratzeko norberaren burua eta norberaren pentsamentuak. Karreran ez genduan ordenagailurik ikutu, karreratik kanpo, leheno esplikau dut, eta ez karreran bultzatu gintuelako horretara, baizik eta ikusi nebalako aukera bat zegoela, ordenagailu batzuekin zer ikasteko. Eta praktikak egiteko aukeratxo bat sortu jakun, Bilbon nengoala estudiatzen, argia aldizkarirako, eta laguntxo batzuk, pues aina ziginan, argiarako kolaborazio batzuk egiten, eta orduan, arek idazten gendu zen ordenagailu baten, gogoratzen naiz AEK-aren Bilboko egoitza baten zegoela ordenagailu bat denbora partzialean argiaren zako, UBT egun pantalla beltz eta letra berdedun batekin, sistema eragilea uste dut ETEOS izaneko sistema eragilea bat zala, ez zegoen xagurik. Enfin, antxe ikasi genduan artikuluak idazten ordenagailuz.